Eta gero, Euskal Herrira mugatzen baldin bagara, salto nahiko handia egingo dugu. Zeren eta pasatu behar dira beste ja 20.000 urte, eta ja da giza espezie aldatuko da, gure espezie izango da, Homo sapiens, eta ditugu, maskor solteak eta apaingarri bezala erabiltzen direnak. Zulatutakoak gehienak, aurkitzen ditugunak aztarnategi gutxi batzutan, horietako batean gehien daudenak, da hemen Ipar Euskal Herrian Isturitzeko kobazuloan. Guk induzketak egin genituen 2021 eta 2023an, eta grabetaldiko mailetan, hau da, 25.000 urte baino pizka gehiago izango dituzte maila horiek, 6 maskor topatu genituen zulatuta. Itsasotik datoz, baina kasu honetan Atlantikotik. Baina Isturitz ere ez dago kostaldearen alboan, eta garai horietan oraindik kostaldea urrunago zegoen. Beraz, baita ere ekarri egin dituzte, ez jan egiteko, baizik eta apaingarri bezala, haien jantzien gainean, lepokoak, dena delakoa egiteko. Gero puskatu egin zitzaien eta berton bukatu egin zuten haien erabilpena.